Pasko zoriontzua denoi. Paskotan gaude eta berriz zuekin hemen gaude posikan, orain dudarikan gabe maskarilekin gaude eta ez gaituzu ikusten daukagun posa, baino benetan posikan gaude, ze Paskotan gaude, eta aurreko bideotan ere egon geha zuekin, egon ginean Gabonetan, Garizumaldian, eta pasatu ditugu, baita ere festa handia, Garizuma, Aste Santua, baina orain Paskotan gaude eta posik gaude, eta zergaitikan? Kristo berpiztu delako. Hemen ditugu Kristo berpiztuaren ezaugarriak, hor ikusten dezue Jesuse piztuaren irudi ederra, hemen parrokian daukaguna, Zumeiko parrokian daukaguna, eta baita ere, dudarikan gabe, Paskoaldian daukagun protagonista bada Sirioa, Pasko Sirioa. Hemen ditugu baita ere katekistak, ezagutze dituzue, aurreko bideotatikan, eta beraiek berriz ere Paskoaren zentzua hitz egingo digute, eta baita ere esplikatuko dizkigute osongi Paskoko simbolo hauek, batez ere Pasko Sirioak zer nahi duen esan, eta lagunduko digute horrela Paskoaldi hau bizitzen. Ongi etorriak, eta adi-adi egon, ze gauza interesanteak esango dizkizue orain katekistak. Zer da Paskua? Paskua da urratsa, jauzia, pausoa. Hiletik bizitzara ematen da pausoa, hau da, berpiztea. Jesus hil ondoren 3 egun egon zen hilda, eta berpiztu egin zen igandean. Baina Jesusen berpiztua pixka berezia izan zen, ze etzan berriro bizitza hontara etorri, hau da, B minuskulasko bizitzara, baizik betiko bizitzara joan zen. Betiko bizitzara. Hori ez da beini amaitzen. Agian katekesian ikusiko zenituzten Jesusen mirariak. Eta hoien artean, Lazaron miraria dago. Lazaro hil egin zen, eta Jesus berpiztu egin zuen. Baina berpiztu zen bizitza hontan berriro ere, hau da, berriro hiltzeko, eta berpizteko itxaropenarekin. Jesus gurutzean hiltzatu eta hil egin zenean, ondoren berpiztu egin zen. Eta momentu hortan, zeruko ateak ireki ziren gu guztiok bertara iristeko. Danontzako, Danontzako. Hori, sakramentotan ikusten dugu. Bataiatzen garenean, gure barruko argitxoa pizten da, gure fedea pizten da. Eta Eukaristiaren bidez, elikatu egiten dugu fede hori. Hau da, ogia egia bihurtzen da, Jesusen gorputzean bihurtzen da. Horren guztiaren irudia eta simboloa Pasko zuzia dago, bai? Pasko zuzia, beti argitan dago, eta argi hori izango da gure bidea markatzen diguna, betiko bizitzako bide hori. Kaixo, badakizu zer da, Pasko kandela? Hemen daukagun kandela, aider hau, da Pasko kandela. Paskoko gaubelan pizten da eta bedainkatzen da. Larunbat santuan pizten da eta mende kostez igande arte egoten da piztuta. Baina bakarrik garai honetan ez da egoten piztuta. Badakizu, bataioetan, hiletetan baita ere pizten da. Ospakizun guztien buru izaten da, beti kandela. Eta zergaitik handa garrantzitsua kandela? Kandelak argia ematen du. Argia Kristo berpiztuaren B maiuskulaz bere bizitza berriarekin lotuta dago. Bere ikurra da. Beraz, kandela honen atzean ezaugarri asko ditu kandela honek. Eta Marije erakutziko dizkiegu, ze ezaugarri ditu kandela honek, ikusiko ditugu elkarrekin? Beitu. Lehenengoa da lana. Milaka erleen lanaren emaitza da. Argizariarekin egiten da, eta dakizuen bezala, erleek argizaria egiten dute. Kristauok ere lan handia egiten dugu gure ibilbidean. Gozotasuna, erleek eztia ematen dute, eta eztia gozoa izaten da. Gure bizitza ere hala izan behar du, gorrotori gabe, eta garrastasunik gabe. Garbitasuna,
Kandela garbia da, gure arima eta bihotza bezala. Gure ibilbidean saiatuko gara garbi jokatzen. Eta azkenik, zuzentasuna. Kandela zuzena da, zerura begira dago. Gu ere, gure bizitzan, gora begira gaude, gure ibilbidean, beti bukaera badakigularik zeruan dugula. Eskuzabaltasuna. Kandela argitzen duen heinean gastatu egiten da. Kristauek ere besteak maite ditugun eunean gastatzen ari gara. Baina egunera zeruko bizitza betierako zoriontasunik hurbilago. Sufrimentua. Puntzoiak urratu du kandelaren azala. Gurutze bat grabatu da. Kristoren gurutzea. Alfa eta omega. Alfa hasiera eta omega amaiera esan nahi dutenak. Kristo bera baita hasiera eta amaiera. Bost hiltzeak zulatu dute Kristoren bost zaurien ikurra. Kandela, kristau bizitzaren irudiarena ere bada, batzuetan sufritzen duena, baina besteenganako maitasunagatik egiten duena. Maitasuna. Erretzea eta argitzea da Sirioaren bokazioa. Kristauaren bokazioa besteentzat maitatzea eta argia izatea da. Bakardadea, Sirioak denbora luzez irauten du bakardadea ere. Kristauak ere batzuetan bakardadea jasateko prest egon behar du. Eta bukatzeko errege oparia. Sirioak erabat erretzera bideratu dago argia emateko. Mundu honetako gure bizitzak ere amaitu egingo litzateke. Baina betiko bizitzara jaioko ginateke. Eta honekin bukatzen dira. Kaixo, gaur ipuntxo bat irakurriko izuet. Inurria eta belarda. Bazen behin, inurri bat eta belarde bat, oso lagunak ziren. Belarda oso atsegina eta xelebrea zen beti, eta inurriak asko estimatzen eta maitatzen zuen. Gauza asko elkarrekin egite zituzten, elkar jolasten zuten, korrika, eta bihurrikein bat ere elkarrekin egiten zuten. Egun batean, beldarura oso geldirik gelditu zen, bere estalki marroi gogorren barruan. Lo sakon batean erori zen, eta ez zen esnatzen. Inurria kezka handia zuen. Eta sarritan bizitatzera eta deitu egite zion. Belarde, esnatu! Belarde, esnatu! Baina, belarde ez zen esnatzen. Inurriak ez zuen amore eman. Egun batean, hazi zati bat eraman zion. Belarden, bazkari onenetakoa zen, favoritoenetakoa. Eta belarde, begiratu zer ekarri dizudan. Zure bazkari favoritoa, edo gehien gustatzen zaizuna. Baina belarde ez zen esnatzen. Pasa ziren egun bat, 2, 3, astebete eta hilabeteak, baina belarde ez zen esnatzen. Egun asko igaro ondoren, inurria bere laguna bizitatzera joan zen berriz ere. Babesleku marroi hartara joan zen, eta topatu zuen, badakizu ezer, babeslekua apurtuta. Non egongo da belarde? Nork eraman du belarde? Agian, txori batek hartu du belarde?
Inurria bildurtu egin zen eta oso triste jarri zen bere lagunaren falta. Inurriak ezekien beldarura bere aterpe marroitik bilgaiotik atera zela eta zeruan egan zijoan tximeleta eder bat zela. Tximeleta eder bat ego koloretsuakin eta dizdirutsuakin. Tximeleta egan zijoala, zerutik posposi zijoan, eta bere buruai esate zion. Zederra da negan egitea, zederkin nago negan, zedezberdin ikusten da mundua, goitik begiratuta. Batean tximeleta konturatu zan, bere lagun inurria triste egongo zala, edo nontzegoen etzekiela. Eta hasi zan inurriaren bila joaten. Badakizuen non topatu zuen? Topatu zuen bere oskola marroien inguruan. Eta hasi zan oihuka. Inurri, hemen nago! Inurri, belar naiz! Baina inurriak etzun aitzen edo etzun ezar ikusten. Inurri, gora begiratu! Gora begiratu, inurri, belarde naiz! Baina inurriak aitzen zuz zerbait, baina zerrez. Inurri, gora begiratu! Inurriak gora begiratu zuen. Eta han ikusi zuen, tximeleta eder eta polit bat. Eguak oso koloretsuak eta dizdiratsuak. Baina inurriak tximeleta ikusten zuen. Inurri, esan zion Belardek berriz. Ni naiz, Belarde. Inurriak esatez, betzatzezun, zu, Belarde? Belarde arrastaka ibiltzen zan da. Bai, ni naiz, begira, tximeletan bihurtu naiz. Ta inurriak esatez zion, ez hartu nahi leik, gezurrik ez ezan. Bai, tximeletak esatez zion, ni naiz, zure laguna. Gogoratzen zera behin zelai batean, perretxiko gainean azaloreak jangen ituela, elkarrekin? Inurria txundituri gelditu zen, harrituta, ze hori bere laguna izango, jakingo zuen bakarrik, Belarde bere laguna. Benetan, zuzara Belarde? Ta bai, ni naiz inurri, eta inurria pozik jarri zen, ze bere laguna bizirik zegoen. Eta tximeleta ere oso pozik zegoen, ze beste bizi berri bat, beste gizaki berri bat sortu zen Belarden bitartez. Bueno, badakigu, elizetan egoten direla Paskuako zirioak edo Paskua kandelak. Baina, ze iruditzen zaizue etxerako Paskuako kandela bat edo Paskuako zirio bat egiten badugu? Ba horretarako, behar dugu gorputza egiteko, kandelaren gorputza egiteko, kartoi bat aukeratu dugu, tolesten dian kartoiak, eta bertan jarri dugu zelo bat, doble kara edo bi aldetako zea daukana, pegamentua daukana, eta egingo diogu forma eman. Eta hau izango litzake gure kandelaren gorputza. Eta honei egingo deguna da, forratu egingo dugu papel hori batekin. Baitare hau egitea daukagu kartulina hori batekin. Egin diotena da hemen zelua jarri, bi aldetako zelua, eta hola, egingo deguna da forratu. Eta hau izango litzake gure kandelaren gorputza. Honi jarri behar diguna da ikasi ditugun sinboluak. Zer eramaten dituen. Alde batetikan alfa eramaten du. Kandela berezi honek. Eta ipintzen zaio goian.
Ze hau izango litzake, alfa izango litzake hasiera. Baita ere jarri bertzaio, Paskuako ziloari omega. Eta hau izango litzake bukaera. Eta ipintzen dugu behian. Eta erdian orain jongo litzake gurutze bat. Eta gurutze bat egin dut kartoi marroiarekin. Orduan, zelua jarri diot, bi aldetako zelua, eta bi parteak pegatu eskeo, erdi-erdian jongo litzake gurutzea. Orduan orain, falta zaiguna da, gorputzari forma emateko, 5 hiltzeak jartzea, zango litzakela eskuan, baitare hankean, baitare saietzean, zeukan zauria eta buruko zauria baita ere. Eta gelditzen zaiguna da urtea ipintzea. Horrela, gure kandela erdikoa edo gorputza bukatu egongo litzake. Zer falta zaio kandela honi? Sua gelditzen zaio bukatzea. Eta sua egiteko hartu ditut 3 kartulina kolore desberdinetakoak. Zuek nahi desuna eukiezkeo gorria bakarrikan, gorriakin egitea badago dena. Nik 3 kolore hartu ditut, gorria, sua hundile egiteko. Erdian jarriko diogu naranja, zu ertaina edo erdikoa egiteko, eta zu txikia egiteko horia. Eta sua holaxe geldituko litzake. Eta hau nola daukagu, beste kartoi zati batekin, itxatxi eske hola, eta kandelari itxatxi eskeo, listo. Bukatua daukagu gure Paskuako zilioa.